Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaur, erlazio trigonometrikoak ikusiko ditugu. Adibide hau garatuko dugu. Tangente alfa minus 3 laurden eta bigarren kuadrantean dagoela jakinik, kalkulatu behar ditugu seno alfa eta koseno alfa. Hau egiteko gogoratu behar ditugu formula trigonometrikoak. Erlazio fundamentala, tangente de alfa, seno alfa, zati koseno alfa dela, eta hirugarren hau, bi hauen artean ateratzen den formula da. Adibide honetan, tangentea dakigunez, hirugarren formula erabiliko dugu, kosenoa kalkulatzeko. Aldatuko dugu, ordezkatzen dugu, tangente bere balioarekin, eta berdi egintean, positibora pasatzen da. Orain, MKT egiten dugu, eta hemen kontuz, da bat zati koseno berbi, ez koseno berbi, orduan, buelta eman. Eta orduan, koseno alfa, izango da errokarratua, 16 zati 25. Lau zati 5. Baina hemen, kontuz, errokarratuek bi soluzio